kirolari ona izateko ondo jan. Helburuzkoak, zeko. Kaixo eta ongi etorri. Gaur, helburua adierazten ikasiko dugu. Izan ere, normalean, gauzak helburu batekin egin edo esaten ditugu. Adibidez, aholku hauek helburu batekin ematen dizkizuet. Entzun. Osasuntsu bizitzeko 5 otordu egin behar dituzu. Sasoian egoteko, kirola oso garrantzitsua da. Eta buru osasuna zaintzeko eman denbora lagunekin. Eta zuk, zer egiten duzu osasuntsu bizitzeko? Kirola egiten hasi aurretik, ekik kirolari ona izateko aholkuak eman dizkio Beñati. Nora joango gara? Zuk esan, zenbat kilometro egin nahi dituzu? Ez dakita. 100. Ontxo, ondo gozalduta etorri zara? Ez pentsa. Kafesnea eta gailetak. Zuk? Ogi integrala, sagarra eta kafea. Nola ez. Osasuntsu jatea garrantzitsua da kirolari ona izateko. Ekintza baten helburua galdetu nahi badugu, zertarako galdetzailea erabiltzen dugu. Elementu hauekin osatzen da galdera. Zertarako galdetzailea eta aditza. Adibidez, zertarako etorri zara? Edo galdetzailea, aditza eta izena. Adibidez, zertarako egiten duzu kirola? Zertarako galderari erantzuteko, aditz partizipioari teko edo tzeko gehitzen diogu. Adibidez, kirola sasoian egoteko egiten dut. Ezezko esaldia osatzeko, ez partikula tzeko menderagailua daraman aditzaren aurretik jarriko dugu. Adibidez, kirola pisua ez hartzeko egiten dut. Kasu batzuetan tzeko jarriko dugu eta beste batzuetan teko. Aditzak ene bukaera badu, enea kendu eta teko jarriko diogu. Adibidez, egon aditza badugu, egoteko forma hartuko du. Hortaz, sasoian egoteko kirola oso garrantzitsua da. Aditz erroak S, Z edo isa amaiera badu, teko erabiliko dugu. Ikasi aditzan, ikas da aditz erroa. Beraz, ikasteko. Adibidez, igeri egiten ikasteko, igerilekura joatea komeni da. Gainerako kasu guztietan, tzeko erabiliko dugu. Bizi, bizitzeko. Adibidez, osasuntsu bizitzeko egunean 5 otordu egin behar dituzu. Tu edo du amaiera duten aditzei amaiera kendu eta tzeko gehitzen diegu. Euskaraz horrelako aditz asko daude. Ezta? Adibidez, zaindu, zaintzeko. Buru osasuna zaintzeko lagunekin eman denbora. Lagundu galderei erantzuten. 5 otordu zertarako? 5 otordu osasuntsu egoteko egin behar ditugu. Eta zertarako eman behar dugu denbora lagunekin? Erantzuna oso erraza da. Buru osasuna zaintzeko eman behar dugu denbora lagunekin. Helburua adierazteko, tzeko erabiltzen dugu. Helburua galdetzeko, erantzuteko, noiz teko eta noiz tzeko. Ondo ibili
Eta horren arte,